palabra cuando preceden al pero, ni mucho menos si van iniciadas con un yo no soy primero. Yo no soy machista, racista, homófobo, pero no me creo al que vierto opiniones y las convierte en vertedero. Tampoco unos labios cerrados cuando los míos se acercan, acompañados de ojos abiertos y viceversa. Me inunda la idea de que están faltos de piel, al igual que las mentes cerradas siempre tienen la boca abierta. No me creo si diré de banco cuando me abre la puerta, con la sonrisa en la cara y no se le cae de vergüenza, no. Ni al cantante que no escribe su canción me da pavor y mucho miedo las voces sin corazón. No me creo el teatro dictado del apuntador, ni esos besos de amor de películas y los fuerza el guión. Me llaman desconfiado y con razón, y es que no creo en tantas cosas que... ¿Cómo iba a creer que tú eras la excepción? Si por creer no me creo ni yo. Desconfío de todo lo que vea y pueda oír. Descreído dicen no será por mí. ¿Cómo? Hilerokoa pausatu izan bali madugu, deskantxito pixka, eta gero ziurrenikan aurre ovulazioaren fasean egongo gara energikak. Eta hori izaten da arriskua, eta guk askotan entzun dugu de, hau bai naiz ni. Eta hor, claro, sistemak horrela nahi gaitu. Guk egin dugun irakurketa urte guzti hauetan da, sistemari gehien gustatzen zizkioan gure faseak direla aurre ovulazioa, godalako energia, ez da pixkat eredu hegemonikoaren gertutikan, ez, daukagu puntx eta bar, eta klaro, ovulazioaren fasea, ze hor izaten algara ama. Baina, klaro, aurre hileroka eta hilerokoa, ez zaizkio gustatzen sistemari. Hirurogeta hamar urteko emakume bat eta haren biloba kaleratu dituzte astearte honetan Astraburuako etxebizitza batetik. Uribe Kostako etxebizitza sindikatu sozialistak mobilizazioa deitu du etxegabetzeari aurre egiteko eta 2 pertsona atxilotu ditu ertzaintzak. Guggenheim Bilbao museoaren patronatuak Miren Arzaius historialari eta komisario ezaguna izendatu du gaur museoaren zuzendari nagusi Juan Ignacio Bidarteren ordez, azken hilabeteotan osatu den hautaketa prozesua burutu ondoren. Apirilaren 1 aurrera hartuko du kargua. Arratsaldeon, Pradales lehendakariak 2025ko aurrekontuen inguruko hitzak plazaratu ditu gaur Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan. Pradalesen arabera, EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan duen jarrera bera balu adostasuna posible izango litzateke. Nahiko nukena da ikustea EH Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, lazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu ariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela EH Bildurekin. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan alokairuan bizi eta urtean 85.000 euro baino gutxiago irabazten duten 36 urtera arteko pertsonek etxearen jabeari ordaindutakoaren 155 berreskuratu ahal izango dute errenta aitorpena egitean. Gazteek ez ezik alokairuan bizi diren edozein adinetako familia ugariek, guraso bakarrekoek eta elbarriek 150 eta 155 arteko kenkariak izango dituzte errenta aitorpenean. Ongi etorri guztioi, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak irrati publikoan elkarrizketa eman du goizean, hainbat gaien artean aurrekontuak izan ditu hizpide. Oposizioko alderdiekin aurrekontuak negoziatzen ari da Eusko Jaurlaritza,
EH Bilduren txanda izango da gaur, baina bien bitartean, Pradales lehendakaria mesfidati agertu da EH Bilduren jarreraren aurrean. Nahiko nukena da ikustea EH Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, lazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu ariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela EH Bildurekin. Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan esan ditu Itzok Pradales lehendakariak, hitz handietatik ekimen zehatzetara igarotzeko eskatu dio koalizio abertzaleari eta epe luzera bakarrik ez, eguneroko beharrei begiratzeko. Hala ere, zintzoki aztertuko dituztela alderdietako ekarpenak iragarri du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zerga erreformaz ere mintzatu da, positibotzat hartu ditu Eusko Jaurlaritzako osatzen duten alderdiek adostutako akordioak eta horri ezetz esatea zaila izango dela nabarmendu du. Alderdi politiko bakoitzak erabaki beharko du. Hor daude 3 alderdi, niretzat eta edukiak ikusita, etzai bat ere errez egiten, ezetz esatea gazteentzako etxeak erosteko zein alokatzeko neurriei ezetz esatea. Enpresa txiki eta kooperatibentzako jartzen diren neurri fiskal positiboiei ezetz esatea. Konziliazioari ezetz esatea, transizio berdeari ezetz esatea. Ez dut uste hain erreza izango denik guztia justifikatzea. Pradalesek esan du oraindik eskualdatzeke dauden eskumenei buruz itxaropentsu dagoela eta gobernu akordioan jasotakoa betetzeko konpromisoa berretsi du. Nazio eraikuntzan aurrera egiteko aukera ikusten du lehendakariak zentzu horretan. Azkenik Pradalesek kezka agertu du euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean eta azpimarratu du erronka ez dagoela bakarrik administrazio publikoan. Erronka ez dago euskalduntze prozesuan eta euskal administrazioan bakarrik. Niretzat erronka, euskararen erronka dago eskoletako patioetan gure umeek eta gazteek nahiz eta euskaraz ikasi erderaz aritu eta aritzen badira, lan munduan, enpresen munduan, komunikabideai begira edota aisialdian. Hor daukago erronka benetan. Jauzi kualitatiboa eman behar dela nabarmendu du lehendakariak eta euskalgintzarekin eta euskalgintzatik kanpoko eragiekin adostasuna bilatzaren alde agertu da. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuen harira gaur elkartuko da Noel Dianjou Ogasun Sailburua EH Bildurekin koalizio sobiranistaren babesa lortzearen bidean. Atzo bildu zen Dianjou Sumarreta PPko ordezkariekin. Alderdi Popularrak aurrekontuak babestuko dituela adierazi zuen, ez ordea talde konfederalak zartzat jo baitzuen kontuak. Benetan momentuak eskatzen duena planteamendu horiek egitera, aurrerako horiek egitera, eta hori Euskal Herria Bildurekin egiten da. Baina Euskal Herria Bildurekin adostasunetara iristeko, adostasun horiek landu egin behar dira, eta gure begiradak ere presente gure.
Guggenheim Bilbao museoaren patronatuak Imanol Pradales lehendakaria buru duela, Miren Arzallus arte historialari eta komisarioa museoaren zuzendari nagusi izendatzea onartu du gaur azken hilabetetan egindako nazioarteko hautaketa prozesua amaitu ostean. Eusko Jaurlaritzak ziklo berri baten baitan hartu du erabaki hau gizartearen, artearen, munduaren erronka berriei erantzuten diena eta belaunaldi prestatua, esperientziaduna eta nazioarteko aitortza dituena haren ustez. Aurten ere torturaren nazioarteko konferentzia antolatu du Nafarroako torturatuen sareak. Azaroaren 22an egingo dute Iruñeko planetarioan giza eskubideen batzordeak oztopoak, lorpenak eta erronkak izenburupean. Horren berri emateko agerraldia egin dute eta bertan azaldu dute euren datuen arabera gaur gaurkoz Nafarroako gobernuak motivazio politikoko 32 biktima aitortu dituela, horietariko 15 torturatuak. Euren datuen arabera 126 kasu aurkeztu dira orain arte. Batzordeok biktimen testigantzei lehentasuna ematen dietenez, arreta berezia eskintzen dietenez, haien errekonozimentua ziurtatzen du, eta kasu gehienetan hori gertatzen da, ukazio eta estigmatizazio aldi luzen ondoren. Zoritzarrez, hori da ere Nafarroan torturatutako 1000 pertsonen kasua. Berandu eta poliki bada ere, errealitate hori aldatzen ari da, eta horregatik iruditu izan zaigu halako batzordeen lorpen, oztopo eta erronkei buruz hausnartzea zala Nafarroako gizarteari egin geniezaieken ekarpenik handiena, ez? Izan ere, ez da guk bakarrik ez dugula lortu merezidako errekonozimendua edo erreparazioa. Eta urrengo belaunaldiei ere zor diegula gertatutakoa argitzea. Batez ere, hori delako bide bakarra guri gertatutakoa inoiz eta inori berriz ez gertatzeko. Sortuk manifestazio baterako deialdia plazaratu du datorren azaroaren 20irako. Santi Brouard eta Josu Muguruzaren hilketaren 40 eta 15. urteurrenean gauzatuko da. Gora Santi! Gora Josu! Bakarra! Bide bakarra! Herria zuekin! Santi Josu! Herria zuekin! Santi Josu! Herria zuekin! Mailegu enpresa batekin izandako zorrei aurre egin ezinik 70 urteko emakume bat eta haren biloba etxegabetu dituzte Erandioko Astrabudua auzoan. 40 urte zeraman bertan bizitzen. Ertzaintzak kargatu eta 2 pertsona atxilotu ditu etxegabetzeari aurre egiteagatik. Nafarroan hezkuntza publikoko sindikatuen ordezkariak eta hezkuntza departamentua elkartu egin dira beste behin ere atzo
Goizan elkartu ziren, bilera hartan Carlos Jimeno kontseilariak proposamen berri bat helarazi zien sindikatuei, bertan ikasle ratioak jaisteko aukera plazaratu zien besteak beste elak ohar baten bidez jakinarazi zuenez, urriegitzat jotzen du proposamen hau eta hezkuntza departamentuak gauzatutako negoziazioa faltsua eta lotsagarria dela ere adierazi zuen. Ostiralean hasi zen Euskal Herriko Unibertsitateko errektoretzarako hauteskunde kanpaina eta giroa gaiztotuta dago. Atzo Guillermo Kindosek Eba Ferreira errektore eta hautagaiaren taldeko kideak dimisio aurkeztu zuen. Kindos zientzia eta gizarte garapenaren eta transferentziaren arloko errektore ordea zen eta Jose Ramon Bengoetxea errektore hautagaiak salatu zuenaren arabera, bera litzateke ixasare sozialean troll kontu bat sortu zuen Ferreiraren taldeko kidea Bengoetxearen hautagaitzaren parte ziren pertsonak iraintzeko eta difamatzeko erabili zuena. Indarkeria matxista ukatzearen alde egitea da, batu gaitezen geldiarazteko. Horixe da Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoek azaroaren 25ean erabiliko duten leloa feminismoaren aurka egin eta genero indarkeria gutxiesten duten mezuei aurre egiteko gauzatutako kanpainan. Atzo egin zuten horren aurkezpena lehendakaritzaren egoitzako areto nagusian. Eta gaztei begiratuta, nik uste dut gehiengoak nolabait indarkeria matxistaren kontran zaudetela, berdintasunaren alde bazaudetela, baina jakin badakigu eragin hori, mezu horiek duten eragine horiei eta aurre egin behar diogu. Gernika Palestina elkarteak jardunaldi batzuk antolatu ditu, bertan Palestinaren aldeko borroka juridikoa aztertuko dute adituen ezagutzatu aliatuz. Ekimena Bilbon gauzatuko da larunbat honetan eta Iruñean datorren astelenean. Liebe Palästina, oh großer Zionismen, liebe, liebe, liebe Palästina, liebe, liebe, liebe Palästina. Liebe Palästina, oh großer Zionismen, liebe Palästina, oh großer Zionismen. Och vi har odlat jorden, och vi har odlat jorden, och vi har skördat vetet, och vi har skördat vetet, vi har plockat citronerna, och vi har plockat citronerna, och pressat oliverna, och pressat oliverna. och hela
Pasaden asteburuan Lurrama nekazaritza azoka ospatu da Miarritzen. Aurtengo edizioa azaroaren 8-tik 10 bitarte gauzatu da eta laborantza herrikoi baten aldeko autua egin izan dute antolatzaileek beste behin ere. Lurramako arduradunek jakinarazi dutenaren arabera 25.000 bisitari gerturatu dira aurtengoan azokara. Ekonomia arloan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gauzatuko diren erreforma fiskalen eraketa aurrera doa. Lurralde bakoitzeko aldundietako gasun sailek hainbaten neurri bertan jarri nahi dituzte martxan. Hala nola, gaztei ordaintzen duten alokairuaren 35% itzultzea edota etxebizitza baten erosketari dagokion kenkaria urtean 85.000 eurotik behera irabazten duten nahi soilik aplikatzea. Arabako ostalaritzan grebarako deia egin dute datorren abenduaren 5 eta 7. Sektoreko hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago duela urtebetetik. Hala ere badirudi datorren abenduaren 14an berriro elkartuko dela mahaia. ELA, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek abenduak 5 eta 7 izango den Arabako ostalaritza sektoreko greba deialdia helarazi dute. Helburua patronalak hitzarmen kolektiboaren negoziazioan aurrera egitea dela jakinaraziz. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek aitortu dutenez, SEA Arabar elkartearekin egindako azken bileran, sindikatuek soldatak 2024 arte eguneratzeko eta egiteke zeuden gaiak 2025erako uzteko trantsizio hitzarmen bat proposatu zuten. Hala ere, patronalak sektoraren baldintzak okertuko zituen proposamena aurkezterekin batera, aurrera pausorik eman ez dela salatu zuten sindikatuek. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek beren aldetik, ostegun honetan bileran aurrera pausoak ematea espero dute. Horrela ez bada, abenduak 5 eta 7 deituriko grebak aurrera jarraituko duela plazaratuz. Sindikatuek lanaldia nabarmen murriztea eskatu dute. Gaur egun, 1756 ordukoa baita. Raiderrek eta pisuetako garbitzaileak dituzten arazoak konpontzeare eskatzen dute. Hala nola, soldata prekarietatea, kontratu arazoak, indemnizazio ezak eta bar. Gainera, sektoreko hitzarmen berriaren esparruan galdutako erosteko ahalmena berreskuratzea exigitzen dute. KPI-ari lotutako soldata igoera bidez, akordioa sinatzean 15,3ko hasierako igorarekin alegia. Pero horretan, LAB sindikatuak ez du deialdiarekin bat egin, haren esanetan gainerako sindikatuek atzean utzi dituzte gai oso garrantzitsuak. Latinoamerikari dagokionez, Kolombia eta Peruko berriak dakarkigu aste honetan gure kolaboratzaile Bero Satrustegi, Kadi. Emakumeen genitalen mutilazioa hitz egitean Afrikara begira jartzen gara, baina Kolonbian ere oraindik egiten den praktika da, Latinoamerikako herrialde bakarra. Nazio Batuen biztanleria funtsak eman dituen datuen arabera, 2024an 4,4 milioi neskatok genitalen mutilazioa jasateko arriskua izan dute munduan. Kolonbian ez dago erregistro ofizialik, baina NBek jasotako datuen arabera eta Kolonbiako Osasun Instituto Nazionalak jakinarazi duenez,
2023an urtarrietik azarora 89 kasu jaso ziren. Batez ere 0 eta 5 urte bitarteko neskatoek sufritu dute komunitate indigenetan. Esan gabe doa eta Nazio Batuen Biztanleria Funtsak ere azpimarratzen du, herri indigenetan ematen den praktika hau jasotako zerbait da, hau da, ez dela jatorrizkoa. Honekin, Nazio Batuen erakundeak eta Frantziak Kolonbian duen enbaxadaren laguntzarekin, herri indigenekin lankidetza sustatu zen 2023an emakumeen genitalen mutilazioa desagerrarazteko. Erronka 2030 baino lehen praktika hau ezabatzea da. Esan bezala, Nazio Batuen Biztanleria Funtsak Frantziako enbaxadaren laguntza izanen du garapen iraunkorreko helburua betetzeko, neskato, nerabe eta emakumeen osasunerako, bizitzarako eta sexu eta ugalketa eskubideak bermatzeko. Kolonbian hainbat kongresukidek lege proiektu bat aurkeztu berri dute praktika hau gaitzesteko. El País berri paperak jasotzen duenez, uztailean Cristian Garcés ordezkari uribistak antzeko proiektu bat proposatu zuen zigorra bilatzen zuena. Ideia hori baztertzen du Carolina Giraldok, Risaralda departamentuko ordezkaria da. Bertan erregistratzen dira kasu gehien. Horregatik bestelako proposamen bat mahai gaineratu du. Bere ustetan zigorra ez da bidea. Politika publikoak eraiki behar dira indigenek uler dezaten praktika honek suposatzen duen kaltea. Agintari indigenen eta agintari zibilen artean elkarrizketa bultzatu nahi dute eta horretarako justizia arteko mekanismoak eraikitzea proposatzen dute. Azken hilabetean gora egin duten nabarmen estortxoek Perun, baina batez ere Liman, hiriburuan. Gehien sufritu dituen sektorea garraioan sektorea izan da. Erasoak Infobaek jasotzen duenez, kupoak kobratzen dituen mafiei loturik daude. El País komunikabideak David Mujica abokatuaren hitzak jaso ditu eta honek dio hiri garraioaren gutxien ezeuneko 40 estortsionatua dela edo izan dela. Irailean presidenteak Dina Boluartek larrialdi egoera dekretatu zuen Liman eta Callaon. Helburua delinkuentzia olatua geldiaraztea. Ordutik baina egoerak ez du hobera egin. Horregatik, azaroaren 13, 14 eta 15ean lanuzte nazionala deitu dute. Peruko langileen konfederazio orokorrak ere bat eginen duela aurreratu du. Asia eta Pazifikoko lankidetza foroarekin eginen du bat lanuzteak. Egun horietan ospatuko da eta bertan parte hartuko dute Amerikako eta Asiako hainbat presidentek. Eskakizunak, lanuzte orokorrenen eskakizunak argiak dira. Dina Boluarteren gobernua presionatzea. Hainbat kolektibok garraio sistema integratu bat eskatzen diote gobernuari informaltasuna murrizteko. Horrekin batera, krimen antolatuaren aurka egiteko neurriak nahi dituzte herrialde osoaren segurtasuna bermatzeko. Gainera, 32/108 legea bertan bera uzteko eskatzen dute, krimen antolatuaren legea deritzona. Honek, motzean eta gehiegiez luzatzearren, irizpide zorrotzagoak ezartzen ditu antolakunde kriminalen delituak definitzeko. Honek, modu batera edo bestera gertaera bat estortxo edo sikariato gisa etiketatzea zaildu egiten du. Beraz, lanuzte eta protesten helburua lege hau indargabetzea da. Edo, gainerakoan, hauteskunde orokorrak aurreratzea eskatuko dute. Heldu gara amaierara, badakizu euskarazko informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuiskusiatu gure sare sozialak. Arratsaldona pasa.
zaindua, begietan handitua, atzutan nahi niuna, naiz eta maitatua. Urtetan bera,